Errekaortu Euskal Dantza taldeak 55 urte bete ditu. Ekainaren 12an egingo den erromerian taldearekin batera ospatzeko, ikas dezagun dantzan. Dantza plazetan ohikoa da inauterietako dantza bezala ezagutzen ditugunak egitea. Horien artean polkapik dago, Nafarroako Luzaide herriko inauteriekin lotzen dena. Bikoteka egiten da eta oso jostagarria da, buelta asko eman behar direlako. Polka pik. Orpo punta, aurrera eta atzera. Aurreko oinarekin, orpo punta ta 3 pauso txiki aurrera. Atzeko oinarekin, orpo punta ta 3 pauso txiki atzera. Berriro. Orpo, punta, bat, bi, 3. Orpo, punta, bat, bi, 3. Hau guztia 4 aldiz errepikatuko dugu. Elkarrekin biraka. Bueltaka hasiko gara 3 pausoko tarteetan. Bat, bi, 3, bat, bi, 3, bat, bi, 3, bat, bi, 3. Eta musika aldatu arte berdin jarraituko dugu. Bat, bi, 3, bat, bi, 3, bat, bi, 3, bat, bi, 3. Polka pik. Orpo punta ta aurrera, orpo punta ta atzera. Hau 4 aldiz errepikatuko dugu. Musika aldatutakoan, bueltaka hasiko gara. Bat, bi, 3, bat, bi, 3, bat, bi, 3, bat, bi, 3, eta jarraitu. Musika berriz aldatutakoan, hasierara itzuliko gara. Orpo, punta, bat, bi, 3, orpo, punta, bat, bi, 3. Eta horrela jarraituko dugu, musika amaitu arte. Orpo, punta ta aurrera, orpo, punta ta atzera. Eta segi. Oksitandar bailaretatik iritsitako dantza mota da kourento. Bailara bakoitzak musika eta pauso desberdinekin egiten du. Guk kourinta izenez ezagutzen dugu. Bikoteka dantzatzen da eta hainbat pauso konbinatzen ditu. Bikotekideak elkarren ondoan kokatuko dira. Punteoa eskuinarekin. Eskuin. Ezker eta luzatu bat, bi, 3. Punteoa ezkerrarekin. Ezker. Eskuin eta luzatu bat, bi, 3. Kourinta. Aurrera saltoka. Eskuinarekin hasita, aurrera saltoka egingo dugu gure bikotekidearen ondoan. Punteoak eta besotik heldu. Bikotekidea begiratu, eskua gora eta eskuin. Ezker, bat, bi, 3. Eskuineko besoa gure bikotekidearen besoarekin lotuko dugu eta buelta osoa emango dugu. Ezker, eskuin, bat, bi, 3. Oraingoan, ezkerreko besoa gure bikotekidearen besoarekin lotuko dugu eta buelta osoa. Punteoak eta begietara begiratu. Berriz ere, bikotekideari begiratu, eskua gora, eskuin. Ezker, bat, bi, 3. Bikotekideari begietara begiratuta, buelta osoa eskuinetik. Ezker, eskuin, bat, bi, 3. Eta bikotekideari begietara begiratuta, buelta osoa ezkerretik. Punteoak eta bizkarra eman. Eskuin, ezker, bat, bi, 3. Bikotekideari bizkarra emanda, buelta osoa eskuinetik.
ezker. Eskuin, bat, bi, hiru. Bikotekideari bizkarra emanda, buelta osoa, ezkerretik. Kourinta. Aurrera saltoka. Eskuin, ezker, bat, bi, hiru. Lotu eskuina eta buelta. Ezker, eskuin, bat, bi, hiru. Lotu ezkerra eta buelta. Aurrera! Eskuin, ezker, bat, bi, hiru. Eta buelta, begietara begiratuta. Ezker, eskuin, bat, bi, hiru. Berriro begietara begiratu eta ezkerretik buelta. Aurrera! Eskuin, ezker, bat, bi, hiru. Eta bizkarra emanda, buelta eskuinetik. Ezker, eskuin, bat, bi, hiru. Bizkarra eman eta buelta ezkerretik. Eta aurrera. Eta horrela jarraituko dugu, musika amaitu arte. Eskerrik asko eta hurrengo bideora arte.